Seigarren domeka. Domeka honetan ja Paskua aurrera doa. Eta guri domekero lez tokatzen jaku begirada bat emotie. Lehenengo 3 domekean ikusi genitun gauzak diz sakramentuak. Nolakoa diren sakramentuak. Laugarrenean ikusi gendun nor da gure irudia, gure helmuga, Jesus hartzainona. 5garrenean nola egin behar dugun. Bidea, ekintzak, egia, bere biziarekin, eta bizia, janariarekin, eukaristiarekin. Eta 6garrenean nolakoa, nola egin behar dugu, nola haragitu behar dugu. Eta adibidez horretarako, 2. irakurgaian entzuten duguna. Egon gaitezen beti prest, gure itxaropenaren errazoiai emoteko San Pedrok esaten duzkune. Hau da, baina beti errespetuz eta soiltasunez. Bizitzan egiten dugun ekintzak, artista baten eskuetan dagoan arkatzaen antzekoa izan behar dau. Eta ez da eragiten zer egingo dauan. Konfiantza dau eta espirituak gidaten dau. Eta maieran ikusiko dugu, ipuin baten bidez, nolakoa da hau. Lehenengo irakurgaian ikusten dugu nolakoa dan Feliperen bizitza, Feliperen egoera. Eta horretarako, Felipe bere etxetik juten da, bere lagunurkoarekin bizia bizitzeko, zauriak zendatzeko. Eta egiten dau, espiritua berarekin daukalako. Eta hauze ja guztiok daukagu. Guztioi tokatzen jaku hau egitea, hau gure bizitzetan erakustea. Eta horrezegatik, hau egiten dugunean, salmoa etorten jaku erantzun moduan. Goresten behar dugu. Lurra uzia goresten dau jangoikoa. Eta zergatik? Erantzuna salmoaren barruan dau. Ikusi. Kristauok gure bizitzarekin adierazten dugu jangoikoaren maitasuna. Eta salmoa esaten deuzku nolakoa izan behar dan gure bizitza. Lehenengo kristauek egin eben moduan, maitasunarekin, han sakondu behar dugu, han bizi behar dugu. Askotan, pentsatzen dugu jangoikoa ez dagoela gugaz. Iuntasuna dago. Baina iuntasunaz aparte, jangoikoa geugaz dago. Geugaz bizitzen dago. Geuk egiten dugu ibilbidea, bera egiten dago geugaz be. Eta horrezegatik geuri tokatzen jaku jangoikoaren irudia izateko. Jesus, Pasko misterioaren bitartez, geurera etorri zan, geuk dekogun bizitza bizitzeko. Eta geuk daukan bizitza, geuk be bizitzeko, eta bataioaren bidez ikusten dugu hau. Horrezegatik, kristauok askok igual ez dugu ezagutzen Jesusen maitasuna gure bizitzetan, ez dugu nabaritzen. Baina horretarako komunidadea daukagu eta sakramentuak hau sakontzeko. Askok sarbidean zaozie, katekezien zaozie, baina katekezin barrun be, hau sakondu behar dugu. Sakramentuen bidez parte hartzen dugunean, hau sakontzen dugu. 2. irakurgaian lehen esan dudana. Gure bizitzaren itxaropenari presemon gara testimonio bat egiteko. Lagun urkoa da geugaz bizitzen dana, geugaz egoten dana. Baina askotan, geuri tokatzen jakuna da, gure lagun urkoa buruko mina emoten duz. Nire lagun urkoa buruko mina emoten duz. Eta sakontzeko eta ikusteko kontutan hartu behar dugu, geuk ez garela munduaren gauzarik importantena. Danok gara bardinak, danok dekogu duintasun bera. Eta duintasun bera dekogunean evangelioan agertzen dana. Maitasuna egin behar dugu. Maitasuna egin behar dugu, eta maitasuna gaitik onartzen dugu Jesusen mesua. Ez mesua dalako, Jesus haragituta dagolako, eta geugaz bizi dagoelako. Askotan, ez dugu jakitzen, eta askotan pentsatzen dugu, liburu bat dala, azterketa bala, baina ez, Jesus da pertsona bat, eta beragaz topo egin behar dugu. Eta lekurik ederrena, Jesus topo egiteko, nahiz eta askotan igual, aburri dut egon, da gure elizkizunetan. Eta Jesus da gure
gauzarik importantena. Munduan zehar batzuk Messiren irudia daukie, o daukazue, eta ni Messi moduan izango naz. Baina kristauontzat importantena da ez da Messi. Importantena da Jesus eta gure lagun urkoa. Zegatik, Jesus gurera etorri da maitatzeko. Eta gure lagun urkoa dago geugaz egunero, geugaz bizitzeko eta maitatzeko. Ezin dugu ahaztu nolakoa dan Jaungoikoaren maitasuna. Horretarako ipuine. Zegoen aitite bat idazten, arkatz bategaz. Eta bi etorri dakon eta zer zaoz idazten? Geuri buruz da? Eta aititxeri esan utxon, bai. Baina idazten dodana ez da importantena. Importantena da eskuetan daukan arkatza. Arkatza, zergatik da importantea arkatza. Bereziki, 5 nolakotasun daukaz. Eta oso importantea diz geure bizirako. Lehenengoa, arkatzak idazten dau beti usketan dau eta marka baten usten dau. Era berean jakin behar dugu geure bizitzetan egiten dozun gauza guztiak marra bat usten dauela. Eta horrezegatik, saiatu behar gara gure ekintzekin marka uste dugunean gauza ondo egitea. Eta bigarrena, lapizen benetan azola dagoena da, barrun dagoena. Ez da kanpoan, ez da egurre, ez da pinturi, ez barruan dagoena. Barruan dagoena da idazten dana, kanpoan ikusten duguna. Eta horrezegatik guztiok zaindu behar dugu barruan daukagun gauza guztiak. 3. ezaugarria, noizean behin, beti, zorrozkioa erabili behar dugu. Eta arkatza sufritzen dugu. Gure bizitetan zehar, askot, noizean behin ikusiko dugu gauzak, eta ez duguloko ulertuko. Baina hala eta guztiz ere, egiten dugunean ikusiko dugu nolakoa izan behar da. Gero onerako izango dala. 4. Lapizak akatzakaz idazten dugunean, dekogu oportunidadea gero borrago magaz kentzeko. Eta horrezegatik ezin dugu ahaztu justiziaren bidea mantendu behar dugula. Gauza zeo zer txarra egiten dugunean, borrago magaz kendu eta listo. Eta 5. Arkatza apala da. Eta beti eskutik idazten usten da. Gauza handiak egin ditzakezu geure bizitzetan. Baina ez ahaztu, esku batek gidau behar dituela gure pausoak. Esku hori Jaungoikoa deitzen dutzagu. Eta beriti norabide egokian eroango zaio gaitu. Guk usten badugu. Da gauzarik importanteena.